Aste erabakigarria da hau pentsioen sistemaren erreforman Espainiako gobernuak astebeteko epea jarri dio bere buruari, bigarren zatia adosteko. Abuztuan aurrera egin zuen lehen parteak Espainiako Kongresura bidalita, eta hor besteak beste pentsioak KPIaren arabera igotzea eta erretiro adinak atzeratzea jaso zuten. Oraingo negoziazioetan berriz, pentsioen sistemaren finantzaketan funtsezkoak diren elementuak daude mahai gainean, eta bat bereziki, jasangarritasun mekanismoaren ordezkoa edo gobernuaren hitzetan belaunaldi arteko berdintasun mekanismoa. Horrek zehaztuko du etorkizuneko pentsioen goratzea nola egingo den, eta funtsean egun utzi dagoen pentsioen sistemako kutxa nola beteko den. Arratsalde on guztioi, Espainiako gobernuaren proposamena da, horretarako langileen kotizazioak igotzea eta horren bestez, pentsioak ez murriztea indarrean den legediarekin jarraituko balitz gertatuko litzatekeena dena. Bada Euskal Herrian Lab sindikatuak heldu dio gaur pentsioen gaiari. Garbine Aranburu idazkari nagusiak azaldu duenez, gutun bana helarazi die Labek Madrilgo gobernua osatzen duten PSOE eta Podemos alderdiei euren ustez pentsio publiko duinak bermatzeko ezinbestekoa baita diru sarrerak handitzea, soldatak hobetzea eta kotizazioari mugak kentzea. Pentsio publiko duinak bermatzeko eta defendatzeko neurriak eskatuko dizkiogu. Gaur egungo lan baldintza prekarioak, gaur egungo soldata prekarioak daudelako neurri handi batean ere pentsio sistema ez duin horren atzean, eta kotizazioi buruz hitz egiten dugunean kotizazio topeak altxatzea eskatzen dugu. Horrez gain lan gatazketan Bilbon, ELA sindikatuak elkarretaratzea egin du Guggenheim Museoko garbiketa zerbitzuko langileen grebarako eskubidea urratzaren epaiketaren hasiera dela eta aiara durreta izan da bertan, izan ere akordio batera ez diren ez heldu, ELA sindikatuak epaitegitara jo behar izan duela nabarmendu du sindikatuko garbikuntza arduradunak Ane Zelaiak. Guggenheimeko garbikuntzako kolektiboak greban dago ekainaren 11-tik, gaur uste dute 150. eguna dela, eta epaitegitara jo behar izan dugu, greba urraketak nabariak izan direlako uda guztian zehar batez ere, eta enpresa eta azpikontratarekin, ferrobialekin, eskara oraindik akordio batera heldu eta ez zaigu beste remediorik geratu urraketak epaitegietan salatzea baino. Diru kontuetan berriz, Nafarroako gobernuak bidalia du 2022ko aurrekontuen lege proiektua parlamentura eta tramiterako egutegia zehaztu du hark. Taldeek espero dute azaroaren 25erako zuzenketen akordioa erdiestea. Datorren urteko aurrekontuak Nafarroako parlamentuan dira jada. Larunbatan Euskal Herria Bildurekin akordioa lortu ondotik, atzo gobernu kontseiluak lege proiektua onartu zuen eta handik jarraian edukia legebiltzarrera eraman zuen Elma Saiz gobernuko ekonomia eta ogasun kontseiariak. Beraz aurrekontuei parlamentuko azken koska baino ez zaie falta. Tramiteari begira helmuga abenduaren 23ko osoko bilkura izango da. Politikoki berriz azken bertsioa osatzea falta da. Azaroaren 25ean amaitzen da aurrekontuei zatikako zuzenketak aurkezteko epea eta ordurako gobernuko bazkideek Euskal Herria Bilduk eta Ezkerrak hitzarmena lortu nahi dute. Osterak gizarte gaietan gora doa berriz ere koronavirusaren edatzea Euskal Herrian hasteak dira, kutsatuen kurba lautu zela eta atzera goranzko joera hartu du azken astean azaroaren 1etik 7ra, 1876 positibo atzeman dituzte joan den astean baino 606 kasu gehiago. Hau da, ehuneko 58 areagotu da positibo kopurua aste betean. Hala ere, bada alderik oraingo egoeraren eta aurretik izandako goraldien artean. Hego Euskal Herriko herritarren gehiengo zabal bat txertatuta dago, eta horrek beste tasu bat eman dio orain izurriari. Aldiz nazioartetik datozen albiste itxo 2000 migratzaile baino gehiago Polonia eta Bielorrusia arteko muga zeharkatzen saiatzen dabiltza egunotan. Migratzaileen asmoa Alemaniara joatea da, baina Poloniako indarrak gas negar eragilea jaurtitzen ari zaizkie Europar Batasunera iritsi nahi dutenei. Interes geopolitikoak medio Bielorrusia migratzaileei igarotzen laguntzen ari da, gero bueltatzen ez usteko eta Polonian gas negar eragileekin egin diete ongi etorrian. Hala Bielorrusiaren kontrako isun gehiago onartzeko deia egin du Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak Europar Batasuneko herrialdeei. Bere hitzetan Bielorrusiak ulertu behar du migratzaileak zinikoki erabilita ez duela lortuko Europar Batasuna presionatzea.
Gurera bueltan kultur gaiei helduta, azaroaren 16tik 21 martxan izango da Sormenen, Galdakoko sortzaileen plaza bi ardatz nagusi izango ditu. Ikasleentzako tailerrak eta emanaldi programa irekia. Bada euskara ardatz duen egitasmoa hitz egiteko Gotzon Barandiaran Sormene jaialdiaren antolatzailetako bat izan dugu gurean gaur magazinean. Halaxe aritu da edizio berriaz. Bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela Sormene, iaz ez bezala, eta gogotzu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Eta lerroburuak hala heldu die zaiogun eguneko argazkiari. Esan bezala, Madrilek proposatu du kotizazioen igoera eren bat langileek jartzea arira lab sindikatuak prentsaurrekoa eskaini du goiz honetan, eta Garbine Aranburu idazkari nagusiak azaldu duenez gutun bana helaraziko die labek Madrilgo gobernu osatzen duten bi alderdiei. Euren ustez, pentsio publiko duinak bermatzeko ezinbestekoa da diru sarrerak handitzea, soldatako betza eta kotizazioari mugak kentzea. Madrilen lan erreforma eta pentsioen erreformaren inguruan hurrengo egunetan har daitezkeen erabakien harira agerraldia egin du labek. Izan ere, Espainiako estatuko aurrekontuak eztabaidatu ez ezik, lan eta pentsioen erreformak ere eztabaidatuko dira. Horregatik, horietan guztietan eragiteko negoziazio kolektiboko idazkari Xabier Ugartemendiak jakinarazi du sindikatu abertzaleak ekimen ezberdinak martxan jarri dituela. Ekimen desberdinak jarri ditu eta jarriko ditu martxan erabaki guzti hauetan eragiteko. Izan ere, Garbine Aranburu labeko idazkari nagusiaren hitzetan, orain da momentua eztabaidetan eragiteko. Orain dela momentua, Madrilen irekita dauden eztabaida horietan eragiteko. Hala, Aranburuk iragarri duenez, lab mobilizazio ziklo berria irekitzeko lanean ari da. Idazkari nagusiaren ustez bide horri propioa elikatu behar da. Gure ustetan beharrezkoa dalako Euskal Herrian ibilbide propio bat elikatzea, eraikitzea, ibilbide propio batekin erantzutea, Euskal Herritik eta Euskal Herrian bizi garen langileon egoera kontutan hartuko duena. Gainera, Aranburuk nabarmendu du langileek lan, pentsio eta bizitza duina izan dezaten, azken urteetan erreformen bidez eraikitako egitura indargabetu behar dela. Hau da, lan harremanak eta pentsio sistema eraldatu eta erreformatu behar direla. Lehenik eta behin beharrezkoa da erreformaz erreforma eraiki izan den egitura guzti hori deseraikitzea. Horrela, sindikatu abertzaleak adierazi duenez, gutun bana helaraziko die Madrilgo gobernua osatzen duten PSOE eta Podemos alderdiei. Eta bertan, besteak beste, sindikatuak eskatuko du, lan erreforma indargabetzeko emandako hitza betetzea eta pentsio publikoak bermatzea. Horrez gain, lan gatazketan Bilbon sindikatuak elkarretaratzea egin du Guggenheim Museoko garbiketa zerbitzuko langileen grebarako eskubidea urratzaren epaiketaren hasiera dela eta aiara durreta izan da bertan. Guggenheimeko garbikuntzako langileek auzitegira jo dute enpresak eta azpikontratak Ferrovialek grebarako eskubidea urratzen duela salatzeko. Izan ere, sindikatuko anestelaiak ohartarazi du urraketak oso ugariak izan direla batez ere udan. Guggenheimeko garbikuntzako kolektiboak greban dago ekainaren 11tik, gaur uste dute 150. Eguna dela, eta epaitegitara jo behar izan dugu, greba urraketak nabariak izan direlako uda guztian zehar batez ere, eta enpresa eta azpikontratarekin, Ferrovialekin, eskara oraindik akordio batera heldu eta ez zaigu beste remediorik geratu urraketak epaitegietan salatzea baino. Eta adibideak ere eman ditu zelaiak, besteak beste greban zeuden beharginen lana ordezkatu dutela enpresek. Bai, langile batzuk greban daudenean, langile horien lana egin gabe geratu behar da, hori da legea. Ferrovial eta Guggenheimek egin dutena zer da, grebalarien lana ordezkatu. Eta beraz, zikin beharko luketen gune asko, ez daude zikin eta garbi daude, eta beraz hori grebare eskubidearen urraketa bat da, eta horregatik daude hemen. Hala, akordio batera ez diren ez heldu, sindikatuak epaitegira jo behar izan duela nabarmendu du sindikatuko ordezkariak. Kolektibo honi Bizkaiko garbikuntzako hitzarmen sektoriala aplikatzen zaie, eta hitzarmen sektorial horretan soldata arrakala garbi bat dago.
Zergatik, hitzarmen sektorial horretan soldatak ez dira 16.000 eurora heltzen urteko, eta langileak antolatzen hasi ziren soldata arrakala hori deuseste bidean, negoziaketak ez ziren inora heldu, eta grebara jo behar izan zuten ekainaren 11an. Horrez gain, elak azaldu du hilabete bat daramatzatela langile ordezkariek zuzendaritzarekin harremanetan egon barik. Ipar Euskal Herrian berriz, Airbnb plataformak apartamendu turistikoen gaineko erregistro sistema ez duela errespetatzen salatzeko ekimena egin du berriz, Alda mugimenduak eta 3. etxebizitza turistiko bat okupatu du Biarritzen. Alda mugimenduak 3. apartamendu bat okupatu du bart goizean Biarritzeko Victoria Surf egoitza turistikoan. Prekarietatearen kontra borrokatzen den mugimendu horren ekintzaileek azken asteetan egin duten 3. okupazioa da honakoa. Aurreko aldietan bezala militanteek apartamendua okupatuko dute jabeak udaletxeak 2017 urtean martxan ezarri zuen araua bete arte. Mugimenduak oharbidez jakitera eman duenez, ez du amorerik emango, Airbnbek bere egoera behin betiko erregularizatzen duen arte. Gauzak horrela Gasteizera goaz Duane Arbeo baitago bertan Eusko Jaurlaritzako Arantxa Tapia ingurumen sailburua Glasgown egiten ari den klimaren aldeko goi-bileran dago eta bertatik eginiko adierazpenetan esan duenez, estatuko homologoek baino helburu klimatiko anbiziotsuagoak finkatu dituzte dagoeneko. Zer dakigu Dane? Eskualdeek duten garrantzia azpimarratu nahi izan du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Eskualdeen adierazpena onartu dute Glasgown eta horretan COP26 berari eskatu diote kontuan izan ditzan tokiko erakundek eta eskualdeek duten papera, ez soilik estatuek egiten dutena. Berretsitako adierazpena gogorarazten du finantzaketa deszentralizatua behar dela oztoporik gabe. Eskualde gidatzen duten klimaren aldeko aldaketa erradikalak katalizatzeko. Zentzu horretan Tapiak adierazi du eskualdek eta gobernu deszentralizatuek anbizio handiko neurriak hartzen jarraituko dutela krisi klimatikoa arintzeko eta horretara egokitzeko. Honen beste ez dei egiten diete gobernu guztiei, eskualdei ahalmena eta aukera eman diezaieten euren potentziala aprobetxatzeko zero isurketa garbi eta klimarekiko erresistentea izango duen etorkizuna lortzera bideratuta. Benetan 2050 urte horretan behar baldin badegu, nolabait gasen isurketa netoan zero izatea, ekimen asko jarri behar ditugu martxan. Ekimen horiek jartzeko momentua da. Ez da bakarrikan konpromesoak hartzeko, baizik eta ekimenak martxan jartzeko. Eta hain zuzen ere, guztietatik 80% tokiko erakundeak, txikiak edo erregioak jartzen ditugu martxan. Beraz, momentu hori da. Eusko Jaurlaritza bezala, Nafarroako gobernuko ordezkaritza ere Glasgown da. Bertan krisi klimatikoaren aurrean, Nafarroa dagoeneko hitzetatik ekintzetara pasa dela defendatu du Maria Txibite lehendakariak. Navarra ya ha pasado del bla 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 a la acción. Ya tenemos en el Parlamento de Navarra en tramitación la ley de cambio climático y transición energética. Estamos en pleno proceso de reindustrialización hacia una industria más sostenible y más ecológica. Gaiz aldatuta, Gasteiza bueltan Eudelek eskatu die aldundiei gainbalioen zerga bizkor berritzeko. Zer dakigu Dane Arbeo? Azken 2 asteetan salerositako etxebizitzen gaineko gainbalioaren zergarekin zer gertatuko den kolokan dago. Auzitegi Konstituzionalak Espainiaren araudia baliogabetu baitzuen urriaren 26an jakinarazitako epai batean eta Espainiako gobernuak atzo bertan aurkeztu zuen araudi berria eta aldundiak ere berea bizkor eta modu harmonikoan egokitzeko eskatu du Gorka Urtaran Gasteizko alkate eta Eudel elkarteko presidenteak. Espainiako gobernuak salerositako etxebizitzen gaineko gainbalioaren zergen inguruko araudia moldatu du eta aukera ematen du gainbalio errealaren arabera ordaintzeko. Auzitegi Konstituzionalak Espainiako araudia baliogabetu zuen urriaren 26an jakinarazitako epai batean. Horren aurrean Espainiako gobernuak atzo bertan aurkeztu zuen bere araudi berria eta aldundiek ere berea bizkor eta modu harmonizatuan egokitzeko eskatu du Gorka Urtaran Gasteizko alkate eta Eudel elkarteko presidenteak. Aldaketak egin bitartean hainbat udalek plusbalio zerga etetea erabaki dute. Horien artean da Donostiako udala esaterako. Gure kasuan, guk abian genituen likidazioak momentu honetan etetea erabaki dugu eta denbora bat hartzea. Hau dana pixka bat argitua.
Gainbalioaren zerga udalak finantzatzeko tresnetako bada eta etxe jabek udal lurraren erabilerari ateratzen dioten etekina zergapetzen du. Zerga horren gaineko eskuduntza dute Nafarroako gobernuak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek, eta hortaz Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren epaiak ez die modu zuzenean eragiten. Baina arauak osantzekoak dira eta gainera gainbalioaren zerga kalkulatzeko modua bera jarri zuen Auzitan Konstituzionalak, eta horretan ez da alde handirik, ez bada 2017an Foru Ogasunek bereak moldatu zituztela. Etxe bizitza baten salmentan irabazirik ez bada, zergarik ez zertza erabaki zutela. Arabako hiriburuan bestalde indarkeria matxistagatik 3 gizon atxilotu dituzte asteburuan zehar Udane Arbeo. Bai, hala da, joan den asteburuak indarkeria matxistarekin eta etxeko indarkeriarekin lotutako 3 atxiloketa utzi ditu Arabako hiriburuan. Hemen Gasteizen lehen kasua ostiralean izan zen udaltzaingoak 28 urteko gizonezkoa atxilotu zuen etxeko indarkeriarekin lotutako delitu baten ustezko egile izateagatik. Izan ere ustez senidati eraso egin zion familiak Alde Zaharrean duen etxe bizitzan. Larunbatean berriz 30 urteko gizonezkoa atxilotu zuen udaltzainak Sansomendi auzoan ustez bikotekiari eraso egiteagatik eztabaida baten barruan, eta ondoren igande goizaldean 28 urteko beste gizonezko bat atxilotu zuten Santa Lucia auzoan eztabaida baten testuinguruan 26 urteko bikotekidari eraso egitea egotzita emakumea ere atxilotu egin zuten gertakarietan ustez mehatxu eta eraso egiteagatik. Arabatik Bizkaira Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko arlo zibileko eta zigor arloko salak berretsi egin du Irune Kostumeroren auzian epaitutako Bizkaiko Foru Aldundiko 4 langileen errugabetasuna. Akusatuek Aldundiko gizarte ekintzan lan egiten dute, umen eta nerabeen babeserako zerbitzuan eta ekainean epaitu zituzten prebarikazio administratiboa, haurraren aurkako tratu txarrak eta lesio psikikoak egotzita. Akusazioak 5 urteko espetxe zigorra eskatu zuen 4 auzipetuentzat eta 15 urteko inhabilitazioa enplegu publikorako. Kostumerok 2017an jarritako salaketa batean oinarritzen da auzia. Alabaren zaintzak kendu zioten gurasoen alienazioaren sindrome faltsua argudio hartuta, nahiz eta Nazio Batuen erakundeak eta beste zenbait erakundek ura erabiltzaren aurka egin. Akusazioak haurraren aitaren aurkako salaketa jarri zuen, genero indarkeriagatik, baina artxibatu egin zuten. Gaiz aldatuta unibertsitate ereduaren hezkuntza eta burujabetzen arteko uztarketaren eta burujabetza prozesuen inguruko hitzaldi eta mahai inguruak izango dira bihar eta etzi Gasteizko kanpusean Ernaik antolatutako jardunaldietan. Ez gaude konforme burujabe izan arte lelopean antolatu dituzte eta hortaz aritzeko Ane Alaba Ernaiko bozeramailea izan dugu eguerdiko magazinean ezer baino lehen egitasmoaren helburu ez mintzatu da. Uste dugu, daramagula urte nahiko frenetiko batzuk, zeinetan etengabe mobilizatzen ari garen eta etengabe kaleak hartzen ari ditugun, baino ere behar ditugula hausnarketa guneak ireki, pixka bat ikusi zer den gertatzen ari dena Euskal Herrian eta nola irakurtzen ditugun hauek, gure borroka ondo egituratu eta emateragoa zen urrengo pausoak benetan eraginkorrak izan daitezen. Horregatik alde batetik burujabe zergatik izan nahi dugun zehaztea, zer ulertzen dugu burujabetza bezala eta nola jasten dugun hau, bai gazte boterearen ezaugarretzetik, bai feminismotik, bai ekologismotik zekarpenak dauden eta batez ere hezkuntzan, ez? Hezkuntzan askotan aipatzen dugulako, ez? Ze hezkuntza eredu nahi dugun eta ze hezkuntza eredu bultzatuko genuke gu ere burujabetza horren bidean. Nafarroatik berriz unibertsitatean eginiko Euskararen aldeko kanpaldia amaituta Unai Irigarai Nupeko Euskara taldeko kidea izan dagakoak saioan ekimenaren balorazioa egin du bertan, esanez, euren borroka ez dela kanpaldi honekin amaitzen. Pastuen astean, asteartetik aitzinera, kanpaldia egin genuen Nafarroko Unibertsitate Publikoan bertan, eta gero bukaera eman genion manifestazio batekin Iruñean larun batean. Uste dut, nahiko positiboki baloratzen dugula, alde batetik, gure borroka zentroan jartzeko balio izan duelako, eta bertze alde batetik ere unibertsitatea interpelatu dugulako. Eta gainera, Nupeko ikasleria guztiartean,
gure borrokaren berri eman dugu eta euskarak bizi duen egoera plazaratu dugu eta alde horretatik nik uste dut oso positiboa izan dela. Eta gero beste alde batetik balio izan digu ere euskararen aldeko mugimenduan eta ikasle mugimenduan orokorrean dauden eragile eta pertsona desberdinekin harremanak indartzeko eta alde horretatik oso polita izan da. Bestelakoan euskal presoak gerturatzeko eskatu dio Europako Kontseiluak Espainiari. Europako Kontseiluaren menpeko torturaren prebentziorako batzordeak txosten bat argitaratu du iazko irailean eginiko bisita baten harira. Dokumentuan batzordeak Espainiari eskatu dio arriskuen ebaluazio egoki batean oinarrituta presoak beren senideetatik gertuago dauden kartzeletara eraman ditzatela. Euskal Herrira bertara edo Euskal Herritik gertuago dauden Espainiako espetxeetara. Batzordeak bere eskaria oinarritu du etaren desegitean eta haren jarduera armatuaren behin betiko etetean. Izan ere, 202 euskal preso daude egun, eta horietatik 72 baino ez daude Euskal Herriko kartzeletan, halere, bada gaurko egunak utzitako beste albiste bat. Olga Komes euskal presoa baldintzapean aske utzi dute. Etxeratek jakinarazi duenez, Olga Komes euskal preso iruindarran baldintzapean aske utzi dute gaur, Frantziako eta Espainiako estatuko espetxetan 13 urteko espetxe zigorra beteta. Euskal Herri inguruko kartzeletara hurbildu zituzten lehen euskal presoetako bat izan zen Komes 2018ko abenduan. Ostera, Parisko zigor auzitegiak abenduaren 6an jakinarazi dio Oierroa euskal presoiari Frantziako estatuan egoteko 2015ean eman zioten lurralde debekua kenduko dioten ala ez. Debekua kentzeko egiten duen 3. eskaera da, aurreko bietan eskararen kontra agertu baitzen epaitegia. Atzo ere debekua ez kentzeko eskatu zuen auzitegiko prokuradore nagusiak. Frantziako poliziak atxilotu zuen iazko azaroan lurralde debekua urratzea leporatuta, eta ordutik Zugarramurdin bizi da naiz eta berak Larresoron duen familiaren bizilekua. Otsailean epaituko dute lurralde debekua urratzeagatik beraz. Egunotan, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek ekitaldi mordoa antolatu dutearen sostenguz tartean bi ikasleoik prestatu duten zigor bat gehiago dokumentala zabaldu dute. Sarean dagoia da ikusgai eta hemen duzue dokumentalaren laburpena. Oier Oa atxilotua, Larresorotik Baionara lanera zioala, frantses poliziak arrastatu zuen atzo, arratsaldeko 4 hontan Azparneko komisaldegirat ere maiteko, Larresoron bizida familiarekin Donostiako preso eta ieslari ohia. Antxu urte bat pasada atxilotu nindutenetik, irailean maikira hor, eta azaroan atxilotu ninduten. Dosier bat presentatu dugu beraz lurralde debekuak endieza daten. Injustizia ikaragarria iduritzen zait Oier debekatzea Larresoron bizitzea iparralden. Eta orain, beraiek erabakitzen dute ere, Euskal Herritar batek non bizi behar duen. Hau da, egon daiteke hemen eta 10 metro haratago ezin da egon. Hore atzean dagoena, bai gartzelan dagoen jendearekin, bai interdikzioarekin, bai gure herriak ezin duela bere etorkizuna askatasunez erabaki, atzean dagoena da konfliktu politiko bat dagoela herri honetan eta konfliktu hori gainditzen ez dugun bitartean, olako egoerak egoten jarraituko dira. Badugu azaroaren 8an Parisen beste auzi bat, espero dugun gauza bakarra da, hori ongi pasatzea, denen artean ate hori pixka akusatu eta dengoagatik debekua gainditzea. Bestaldetik, kulturarlora hurbilduta pantaiak euskarazek pauso sendo eta handiak eskatu ditu Eusko Legebiltzarrean, bestak beste taldeak uste du EITBek sortuko duen streaming plataforma berria euskara hutsean behar lukeela. Alaiker Aginagalde plataformako kidea izan da Eguerdiko magazinean eta uneko euskarazko edukien argazkia gure ganatu du. Panorama benetan negargarria da, ez? Streaming plataforma kontsumituenei begiratzen badiegu, arrakasta gehien duten plataforma, hau da Netflix, HBO, Prime Video, horiei begiratzen badiegu edo Disney Plusi, milaka eta milaka edukiren artean euskeraz ez dago ia ezer. Horrek esan nahi duenarekin, gaur egun Euskaldunon 47%, dakagu streaming plataformaren batera sarbidea, eta gazten kasuan, Hego Euskal Herriko gazten
€75 gorak du streaming plataformaren bat etxean. Horrez gain, Josune Aramendik lortu du Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekotarako azken pasea, Getxoko kanporaketan irabazita 6 saioak jokatu dira dagoeneko, eta final aurrekoak erabakita geratu dira Iker Aginaga. Kanporaketak jokatuta erabakita geratu dira Bizkaiko bertsolari txapelketako final aurrekoak. Getxokoa izan zen azken kanporaketa larun batean eta Josune Aramendi Perezek lortu zuen txartela saioko onena izan da. Aurretik, Durango, Igorre, Ortuella, Mungia eta Elorrioko saioetan aritutako beste 9 bertsolarik lortu dute final aurrekoetara heltzea, eta fase honetan batuko zaizkie 2018ko txapelketako 8 finalistak. Hala, orotara 18 lehiakide arituko dira final aurrekoetan, 3 saiotan. Azaroaren 21ean izango da aurrenekoa Etxebarriko frontoian eta hantxe kantatuko dute Miren Amuriza plazak, Onintzain Beita Maguregik, Gorka Pagona Barraga Agorriak, Imanol Uria Albizurik, Ibon Najuriago Geaskoa Garmendiak eta Pauli Ixiar Loizaga Legarrak. Urrengo astean, hilako 27, Aitor Bizkarra Ruiz, Etxaun Leku Etxebarria, Xabat Gaieta Beitia Baroa, Oiana Bartra Arenas, Josune Aramendi Perez eta Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola arituko dira bertsotan Galdakaoko Urretako kiroldegiko saioan. Azkenik, abenduaren 4an emango da final erdietako azken saioa, Larrabetzuko frontoian. Han lehiatuko dira Eneko Abasolo Txabarri, Jon Euri Albizuri, Nerea Ibarzabal Salegi, Txaber Altube Sarrion Handia, Ander Elortegi Garatea eta Julen Artzanegi Erezuma. Horietatik 8 erdi etxiko dute abenduaren 18an Bilbo Arenan jokatzekoa den finalerako pasea. Hain zuzen, saio bakoitzeko irabazleak zuzenean sailkatuko dira, eta gainerakoen artean puntu gehien lortzen dituzten 5. Beti bilten azni korrontean kontra. Astearteko kontuak ala ohiko moduan proposamen musikal batekin utziko zaituztegu jarraian Anita Parkerren ez da azkena izango. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Sentipenak, dantzatutakoa, abestutakoa, antzestutakoa.